Orain arte, aztertzen egon geha funtzio orokorren propietateak, aztertu ditugu funtzioen izateremuak, ibiltartea, simetriak, periodikotasuna, funtzioek X eta Y ardatzekin dauzkaten ebakipuntuak, eta bar. Orain zentratuko geha, fokalizatuko geha zenbait funtzio berezietan gehien erabiliko ditugun funtzioak. Eta lehenbizikoak dira funtzio polinomikoak. Modu simple batian esan da, funtzio polinomikoak dira hau betetzen dutena, I berdin edo fx berdin polinomio bat. Hau da, adibidez, I berdin bi x berriru gehi lau x berbi ken 6x gehi bat. Dakizuen bezala, bigarren atal hau polinomio bat da. Beraz, funtzio honi deitzen zaio funtzio polinomikoa. Delako I berdin polinomio bat. Bestalde, polinomio hau hirugarren mailako polinomioa da, zeta xen berretzaile handiena 3 da. Beraz, bigarren atala hirugarren mailako polinomio izateagatik funtzioa da hirugarren mailakoa. Esaten da funtzio polinomikoa hirugarren mailakoa dela. Eman dezagun I berdin x berbi gehi lau x ken 7 funtzioa. Hau ere funtzio polinomiko bat izango litzateke eta gaina bigarren mailakoa. Ikusiko dugun bezala honen adierazpen grafikoa parabola bat da. Baina hau zartxo baite aurrea xego ikusiko dugu. Beste funtzio hau I berdin lau x gehi 6 izango litzateke lehen mailako funtzio polinomikoa. Eta honen adierazpen grafikoa, dakizuen bezala, da zuzena. Fijatzen bagea goiko funtzioetan, A funtzioa, fx berdin 2x berbi ken 5x ken bat da funtzio polinomikoa, bigarren mailakoa. B funtzioa fx berdin 2 zati x ken bat, hau ez da funtzio polinomikoa. C, fx berdin minus x, bada funtzio polinomikoa, lehen mailakoa, eta fx berdin erro x ez da funtzio polinomikoa. Lehen mailako funtzio polinomikoak. Orokorrean adierazten dira modu hontan. I berdin, goian jarrita daukazuen bezala, mx gehi n. Beti adierazten dira letra hauetan. Hauekin. M da xen koefizientea eta n gai askea. Bakarri dijoana. Hau da, I berdin minus azpi x gehi 14 izango balitz, kasu hontan m izango litzateke minus zazpi eta n 14. Emeri, deitzen zaio, malda eta emango digu zuzenaren adierazpen grafikoan daukan hitzak esaten duna, malda, aldapa, ea gorakorra dan, berakorra dan, eta n da jatorriko ordenatua. Jatorriko ordenatuak nahi du esan ik hartzen duen balioa x 0 denean. Hau da, x 0 denean ik hartzen duen
balioa. Maldaren kasuan, malda positiboa denean, funtzioa gorakorra da, eta M negatiboa denean, funtzioa noski beherakorra izango da. M azkenengo aukera kontutan hartzeko M0 denean, funtzioa izango da konstantea. Ez gorakorra, ez beherakorra. Ikus dezagun guzti jau, adibide batian, edo baten bitartez, ematen digute I berdin 2x ken 3 funtzioa. Eskatzen digute bere adierazpen grafikoa. Ikusten dezuen bezala, funtzio polinomiko bat da, lehen mailakoa, bere malda bi da, beraz funtzioa gorakorra izango da, eta n minus 3 da. Beraz, x 0 egiten denean, ik hartuko du minus 3 balioa. Funtzio grafikoki adierazteko, taula txiki bat egingo dugu, badakigu honen adierazpen grafikoa zuzen bat dela, eta zuzen bat definitzeko nahikoa dira bi puntu. Hemen daukau x, hemen i, x-i bi balio emango dizkiot, adibidez 0 eta bat, x0 denean i da minus 3, eta x bat denean, izango litzateke bi bidar bat, bi ken 3 minus bat. Ardatzak jartzen baditugu, x0 denean i da minus 3. Bat, bi, 3. Hortikan pasako litzateke gutxi gora bera. X bat denean i da minus bat. Beraz, bi puntu ezautzen ditugu, eta jakin da zuzen bat dela nahikoa da, erregela bi puntu horien gainean jartzea, eta funtzioa irudikatzea, egitea funtzioaren grafikoa, adierazpen grafikoa. Funtzio polinomikoetan, izateremua edo eremua beti da minus infinitotik plus infinitora. Hau da, zuzen guztia. Honek nahi du esan, x guztietarako existitzen dela i. Hartuko bagenu x bat hemengoa, i ongo litzateke, hemen x negatibo bat hartuko bagenu, i ongo litzateke kasu hontan beran. Baina edozein x-entzat beti existitzen da i. Beraz, izateremua beti funtzio polinomikoetan R izango da.